Kaixo eta ongi etorri guztioi, apirilaren 21-eko Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeen harira Gipuzkoako euskarazko tokiko edabideok, tokiko telebistok, alderdi nagusien ordezkariekin egingo dugun elkarrizketa sortaren lehen geldialdira eta lehenengo hitzordu honetan EAJaren lehendakarigaia Imanol Pradales dugu gurekin 58 urteko santurtziarra, zientzia politikoak eta soziologia ikasi zituen Deustuko Unibertsitatean eta 2011 geroztik hainbat kargu politiko izan ditu Bizkaiko Foru Aldundian. Imanol Pradales, gure ikusentzulei esan bezala, zuri ere kaixo eta ongi etorri elkarrizketa honetara. Kaixo. Bueno, hauteskundeak gainean ditugu, kanpaina bete-betean sartuta gaude, eta badakigu hauteskunde guztietan herritarrek ez dutela berdin bozkatzen, baina esan behar da, EAEko Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleak botoa ematera deituak izan diren azken hitzorduetan, EAJarentzat botoaren bilakera ez dela positiboa izan, behera egin duela, jasotako boto kopuruak hitzordutik hitzordura, nola eman gura diozue buelta horri, apirilaren 21-ean, nola eman gura diozue, kezkatzen zaituzte bilakaera horrek? Euskal hauteskundeetan normalean, ikusten baldin badugu segertatu den azkenengoetan, iazkoak, udal eta foru hauteskundeetan garbi dago EAJak irabazi zituela hauteskunde horiek, Egia da, parte bat, zati bat, agian abstentzioan geratu zela, hori horrela irakurri egin genuen, eta saiatzen ari gara, persona horiei berriro, programa usteot on batekin eta euren kezkak kontutan izanik eta eurei entzun ondoren proposamen berriak eta berritzaileak mahai gainean jartzen, etxebizitzan edota osasunari begira, edota segurtasuna, edota ekonomia eta lana sortzekotan, uste dut hor dagoela gako bat. Ezberdintzen duzu EH Bilduren eta zuen ereduen artean, edo proposatzen dituzuen ereduen artean, zein da zuen eredua, eta zergatik da EH Bildurena baino hobea? Guk hasteko uste dut herri honetan azken 4 hamarkada hauetan dedikatu garela herria eraikitzen. Egunero eta gizartearekin batera, eta hor daude fruituak. Guk daukagun bizikalidadea eta daukagun ongizatea, dauzkagun erakundeak, daukagun osakidetza, EITB taldea, gizarte politikak, pertsonak babesteko dauden laguntzak, dagoen hezkuntza sistema, hori EAJak lideratu indu erakundetatik, Eta beraz, guk badaukagu eskarmentua, badakigu kudeatzea zer dan, badakigu gobernatzea zer dan herritarren guztientzako, eta hori da abal bat, berme bat gure ustetan. Eta gero daukagu etorkizunera begira proiektu berri bat, eta hori da eskintzen dioguna. Eta beti kontutan izanik, gure ikuspuntutik oso importantea dela persona bakoitzak bere bizitza proiektua egin behar duenean askatasunetik gauzak egitea eta ez beste erabateko ereduak, hori batetik. Eta gero, netzat oso importantea da, politikaz politika ikustea etxebizitzaz ze pentsatzen duen bakoitzak, edo industria politiketaz, edo osasun sistemaz, eta bar, eta hor aldaketak egin daitezke gauzako betzeko, baina dudarik ez dagoena da eredu ezberdina dauzkagula EH Bilduk eta EAJak. Hainbat gai aipatu dituzu, hainbat gai zehatz, eta guk ere horiek jorratuko ditugu, datozen minutuetan osasungintza aipatu duzu. Osasungintzan lehen arreta hobetzeko eta itxaron zerrendak murrizteko talka plan bat iragarri duzu, besteak beste. Azken 3 agindaldietan, Jaurlaritzan ardura zuena izan dela kontutan hartuta, horrelako talka plan bat ezin ziteken aurretik iragarri? Nik esan dut, osasun sistema eta osakidetza da gauzarik eta preziatuena. Osasuna ondo zaindu behar dugu eta osakidetza zaindu behar dugu. Osakidetzak sendatzen gaituelako eta zaintzen gaiteoalako. Eta ez dut, hortan debate partidista batetan sartuko. Nik uste dut importantea dela herri akordio bat, herri itun bat, Eta zure galderari erantzunez, guk eskarmentua eta esperientzia daukagulako, eta badakigulako, egin dugulako oin arte, eta eraiki dugulako sistema, badakigulako nun hobetu eta zelan hobetu, eta nire konpromisoa da hobekuntza horiek mahai gainean jartzea. Eta lehenengo harretan, 48 ordutan, zuzeneko harreta eukitzea, ez da erresa izango, baina posiblea dela uste dugu,
itxaron zerrendak gutxitzea eta murriztea ez da erresa izaten, baina lortzen ari gara azken hilabeteotan, eta ez da hori bakarrik. Gero daude hainbat eta hainbat neurri, ezta? Azpiegitura berriak garatzea, hementxe bertan Donostian gaur egon naiz eta honetaz hitz egin dut, ospitale berriak zabaltzea, osasun zentru berriak itea, Irunen, Donostian, edo Gasteizen, esate baterako. Beraz, uste dut, plangintza orokor bat behar dugula eta alderdi politikoen eta eragile sozialen arteko itun bat komuniko litzatekela Osakidetza zaintzeko eta sendatzeko. Gauza batzuk hobetu behar direlako. Hortik joango litzateke plantatu duzun akordio politiko eta soziala, ez da? EAJak plantatu dena Osakidetzaren inguruan. Bai, besteak beste, eta gero neurri zehatz pilo bat dauzkagu guk mahai gainean jarri ditugunak osasun mentalari begira eta gaztei begira, bereziki, edota, pakak delakoak antolatzeko, beharrezkoa baldin bada lurralde batzuetan, eta bereziki Arabaz pentsatzen ari naiz, edota, ospital batzuetan egin beharko diren inbertsio berriak, Donostia dela, Zumarraga dela, Tolosako ospital berria dela, Basurtokoa, hainbat eta hainbat gauza dauzkagu programan, neurri oso zehatzak, eta beti nire ustez oso importantea da guzti hori planteatzen denean profesionalekin batera hitzea, euri entzunez, ez? Eta, hori izango da nik defendatzen dudana eta nik aurrera eramango dudan bidea. Bai aurre kanpainan eta baita kanpainaren hasiera honetan ere trantsizio energetikoari hainbat referentzia egin izan zaio behin eta berriz, hainbat azpiegitura plantatzen dira zentzu horretan, trantsizio energetiko horretara begira. Horiek baina nolabait ere azpiegitura horiek leku konkretu batzuetan, ez? Nolabait ere hiriburuetatik eta urrunduta plantatzen dira. Zergatik ez parke eoliko bat esaterako Jaizkibelen, Igeldon edo Artxandan, horiek ere haizeguneak izan da. Oindala gutxi Eusko Legebiltzarrean hitzarmen politiko zabal bat egon zen lege berriarekin, ezta? Eta horra aipatzen da zein da metodologia. Nik uste dut herritarrok denok sinisten baldin badugu aldaketa klimatikoa dagoela eta horri aurrein behartzaiola eta neurriak hartu behar direla, importantea dela danok ikustea batzuetan beharrezkoak direla azpiegitura batzuk martxan jartzea, ingurunarekiko errespetu osoa mantenduz, baina batzuetan ez dago beste erremediorik, bestela menpekotasuna aukiko dugu beti, energia beste toki batzuetatik ekarri beharko dugu, agian Frantziatik eta nuklearra izanik, oseak nik uste dut hau guztia mahai gainean jarri behar dugula zintzoki. Egia da, gizartearekin beharrezkoa dela entzute prozesu bat eukitzea, parte hartze prozesu bat egitea, eta gero danon artean erabaki batzuk hartzea eta aurrera eramatea eraman beharko diren inbertsioak eta azpiegiturak. Baina transizio energetikoan eretzat ez da bakarrik azpiegituren kontua. Da gizarte mailan ere ondo ulertzea zer dagoen jokoan. Eta gure seme-alabei, bilobei, herri hobe bat uztea eta horretarako jasangarritasunaren aldeko apustua egitea. Eta da baita ere, momentu honetan kolokan jarri daitezkeen industria tipoak ere zaintzea, ze kolokan egon daitezke bestela lanpostu pila bat herri honetan, eta importantea da transizioa errealismotik egitea. Hau da, helburu ambiziosoak eukita, baina errealismotik gure lehiakortasuna eta gure gaurko lanpostuak kolokan ez jartzeko, ze jendeari ere bidea eman bartzaio, ezta? Gaztei begira, hainbat proposamen egin dituzue, bestak beste, emantzipa edo gaztelagun programetarako eskakizunak nolabait ere, lausotzea edo arintzea. Gazteak jotatik gertu urruin ikusten dituzue? Nik uste dut mitoak ematen direla askotan, ez? Askotan entzun dut ni ere oso gaztean nintzelarik, oraindik hasi nago. Gazte danak ezker abertzaletik zeudela, eta horrela ez da izan, ze bestela garai bateko gazteak baina hain gazteak ez dienak eta EAJak beti lideratu egin du herri honetan gobernua, ezta? Eta horrek esan nahi du gazteak eta ez gazteak bere konfiantza EAJari eman diotela. Nik uste dut gaztei itzin behartzaiola gazteentzako garrantzizkoak diren gaietaz. Eta nire ustetan bi dira gai horiek nagusiki. Bata lana, kalidadezkoa, eta bestea etxe bizitza emantzipatzeko eta gurasoen etxetik joateko.
Eta lanaren inguruan nik defendatzen dudana da gure harrobia zaintzeko ondo ordaindu behar zaiola, soldata honekin, lan postu kalidadezko postuekin edo enpleguekin, eta horrek eskatzen duela ez bakarrik soldata hon bat, baizik eta malgutasuna, konziliaziorako aukerea eta garapen profesionala ukitzea. Eta nik uste dut energiak horretara dedikatu behar direla. Eta nondik etorriko dira lanpostu horiek, netzat industria klabea da, gakoa da. Bestetik, emantzipatzeko aukerak, eta horrek eskatzen du etxe bizitza bat. Eta etxe bizitza batek nahi baldin badu alokairu bitartez lortu, alokairuari joz, eta nahi baldin badu erosi, erosketari joz. Beraz, nire ustez askatasuna martzaio eta tresnak eman martzaizkio gazteriari, euskal gazteriari, bi hoiek, bi ardatzoiek lanon bat, eta etxe bizitza lortzeko. Eta hortik aurrera gero askatasuna bakoitzak bere bizitza proiektua egiteko. Inposaketarik gabe, askatasunetik, bakoitzak jakingo du zer nolako bizitza proiektua egin behar duen duina eta ona baldin bada, ezta? Askatasuna behin baino gehiagotan aipatu duzu elkarrizketa honetan, zer da askatasuna zuretzat? Bakoitzak erabakitzeko aukera izatea. Eta ez erakundeetatik edo arautzea bizitza, ezta? Arautzea bizitza, gehiegi arautzen dugu bizitza askotan. Nik uste dut edutasuna daukagula. Bai gazteok eta bai hain gazte ez direnak, eta nahi dugula gure bizitza guk antolatu. Nahi dugun horretarako baldintzak sortu behar dira erakunde publikoetatik noski, baina askatasuna emanez. Azken hilabeteetan bat baino gehiago izan dira Jaurlaritzaren menpeko langile publikoek egindako grebak, soldatak eta baldintzak Madrilen beharrean, hemen Gasteiztik nolabait ere adostea eskatzen dute greba deitu duten sindikatuek. Zela ikusten dituzue greba horiek EAJtik eta esku hartzekotan nola esku hartu daiteke horretan? Bueno, EAJak kongresuan lortu egin zuen alderdi sozialistarekin batera bide bat zabaltzea horretarako, hau da, Euskadin erabakitzeko langile publikoen nolabait baldintzak, lan baldintzak, eta hori EAJak Sánchezekin sinatzen duenean investidurarako akordioa bere horretan sartzen du. Indar politiko bakarra izan ginen hori defendatzen, ezta? Baina hori alde batera utzita, niretzat oso gauza kuriosoa gertatzen da herri honetan, eta da esparru publikoan dauden lan baldintzak konparatzen baldin baditugu esparru pribatuan daudenekin, eta hor daude, dendariak, autonomoak, hainbat enpresetan lanean dauden pertsonak, enpresa txikita ertainetan, herri hau enpresa txikita ertainetako herria da, ez enpresa erraldoiena, eta konparatzen ditugunean, zer nolako baldintzak dauden toki baten eta besten, edo esparru baten eta besten, konturatzen gara, esparru publikoan lan baldintza hobeagoak, soldata handiagoak, lan ordu gutxiago, konziliaziorako aukera handiagoak, eta hala eta guztiz ere, gatazka eta grebak bereziki eremu publikoan ematen dira. Eta arraroa egiten zait. Eta kontua da, hori alda herri honek hartu nahi duen bidea. Eta hori bakarrik, baizik eta horrek zer nolako onurak ekartzen ditu zerbitzu publikoari, osakidetza bati, edo hezkuntza sistemari, edo autobusa hartu behar duen bati, nik uste dut hori ere mahai gainean jarri behar dela, eta nik esaten duana da beste kultura bat landu dezagun, ez da herri honetan, negoziazioaren kultura, elkarrizketaren kultura, eta greba, badakit baliabide bat dela, rekurso bat dela, baina azkenengoa izan daitezen, hoiek greba deitzea, ez lehenengoak. Eta nik uste dut kultura arazo bat daukagula herri honetan, eta batez ere publikoan ematen ari dena, eta ez da oso ulergarria, ulergaitza egiten zain nire. Momentu honetan, zein puntuazio emango zenioke Euskal Autonomia Erkidegoko elkarbizitzari? Nik ez diote puntuaziorik emango, nik esango izut soziometroan agertzen den azkenengoa, eta da 7,5. Usteot herri honetan nahiko ondo bizi garela, eta egia da, arazoak dauzkagula, eta jo konpondu behar diela, eta erronka dauzkagula, baina bizitza kalidade nahiko ona eta ongizatea badaukagula. Kontua da hori arriskuan jarri daitekela. Zuain arte egindako esfortzu guztia eta egindako lanak ekarri du daukagun bizitza kalidadea, baina kontua da
etorkizunean nori ematen zaion ongizatearen eta bizitza kalitatearen giltza. Eta horrek esan nahi du nork gobernatu behar duen Euskadi. Eskarmentua eta esperientzia duenak edota agian ziurgabetasunean sartu gaituenak. Hor baina galderetzi joan hortik hain zuzen ere baizik eta hemen historia bat dugu atzetik, gatazka bat dago atzetik, bizikidetza nolabait ere zaildu duna momentu honetan, baina bizikidetza alde bizikidetza, ez bizikalidadeaz. Hori da, bai, bizikidetza ikuspuntu. Bizikidetza nik uste dut hobetu dela, zorionez, herri honetan, eta desagertu zenetik, eta indarkeria desagertu zenetik, eta zentzu horretan importantea dela oraindik aurrera pauso gehiago ematea, ezta? Eta hor importantea da biktimen inguruko memoria eta reparazioa, nolabait, importantea bizikiditzarako jakitea ze gertatu da herri honetan eta hori partekatzea, eta oraindik falta da nire ustetan ezker abertzalearen urrats etikoa, ezta? Behin betiko urrats etikoa onartuz egin zana gaizki egon zela, indarkeria ez zela egokia izan eta ez zela onargarria izan, eta hori falta zaio euskara abertzaleri nire ustetan. 40 urte bete dituzte, hainbat Eusko Jaurlaritzan menpeko hainbat erakundek edo entitatek, tartean ertzaintzari begira baduzu plan berezirik, orain arteko norabide jarraitzea da asmoa? Ertzaintzaren eredua guk oso garbi eduki dugu betet. Hurbileko ertzaintza bat nahi izan dugu herri honetan. Gertatu zana da etak dianan jarri zuela ertzaintza eta ertzainak erail egin zituela, 15 uste dut. Beraz, ertzaintzaren jatorrizko eredua aldatu behar izan zen, ezta? Eta desagertu da, eta badago ertzaintzaren legea, eta Euskal Poliziaren legea, hobeto esan da, eta garbi agertzen dan zindan guk defendatzen dugun eredu hori. Eta apurka-apurka, horrela garatzen ari da. Ez da erraza, aldatzea, orain artekoa, eta gainera kontutan hartu behar dugu, indarkeri berriak ere sortzen direla gure gizartean, ziberdelinkuentzia hitz egiten da, indarkeria matxistaz hitz egin behar dugu, zoritxarrez, jihadismoaren terrorismoa dago, beraz hori guztian kontutan hartu behar dugu. Eta guk hurbileko eredu polizial baten aldeko apustua egiten genuen eta egiten dugu, eta hor bagabiz, urratsak ematen, baina kontutan hartu behar dugu ere gizarte aldatzen dela eta arazo horiek ere badaudela gure gizartean. Guazen euskara kontuetara salto egitera, euskara zein puntura arte izan behar da irizpide lanpostu publikoetara heltzeko momentuetan? Hor dago Jaurlaritzan onartu den dekretu berria, ezta? Nik horren aldekoa naiz. 10 urteko epea markatzen du urrats berriak emateko, eta nik uste dut defendatu behar dugula, eta hori dela bidea, horren garapena dela bidea, edozein herritarrek aukera duela eta eskubidea duela nahi duen hizkuntzatan harrera eta arreta izateko. Eta momentu honetan oraindik ez dago bermatuta, eta oraindik urratsak eman behar ditugu zentzu horretan, ezta? Herriekin zelako harremanak planteatzen dituzu, 21 emaitzen ostean lehendakari izaten bazara? Nik Espainiako gobernuari eskatzen diodana da errespetua gurekiko, eta bi aldeen arteko pareko harreman bat, hori da bilatzen dudana, eta bilateralitatea komentatzen den hori, ez da, kontzeptu hori, alde bikoiztasuna. Nik uste dut hori dela bidea, eta errespetotik aukerak daudela, autogobernuan ere aurrera egiteko, eta horretarako nik ustetan aprobetxatu behar dugu momentu honetan kongresuan ematen den indar politiken arteko oreka
ze euskaldunok eta abertzaleok aukera daukagu autogobernu hobeago bat eta zabalago bat lortzea Euskadirentzat, ez? Eskumenekin lotuta badaukazu lehentasunik? Lehenengo lehentasuna da Gernikako estatutuaren karpeta ixtea. Eta oraindik badaude eskumenak gure ganatu beharko ditugunak. Itsasportuen eta aireportuen eskuduntzak, edota gizarte segurantzarenak, edota, lehenengoan komentatzen genuen, ezta? Lan harremanen euskal marko bat, euskal esparru propio bat eukitzea. Eta oraindik badaude eskumen batzuk transferitu ez dienak, Euskadik behar ditunak, ongizatean aurrera itxeko, eta hori izango da lehenengo helburua tasatuta dago, gure akordioan Sánchezekin. Urte terdiko epea daukagu horretarako. Eta hortik aurrera, autogobernu estatus berri bat lortu, autogobernu zabalduz, eta berme sistema bat lortuz. Momentu honetan daukagun arazoa da, batzuetan lortzen ditugula eskumenak eta gero Madriletik datozela oinarrizko lege horiek sartzen dienak gure eskumenetan, ezta? Eta gero daukagu arbitro bat, konstituzionala, epaitegi konstituzionala, baina hori da, nik esaten dudan bezala, erosita dagoen arbitroa. Beraz, uste dut hor berme sistema bat behar dugula, euskal nazioaren aitortza behar dugula, erabakitzeko eskubidearen aukera sartu behar dela, eta azkenik esaten nuena, alde bikoiztasuna sartzea sistema berri horretan. Hori da gure gogoa, gure nahia, hortik aurrera negoziatu beharra dago. Hor dago esaterako abidura handiko trena. Bai. Ze abiduratan doa? Motel ze egia da, guk hainbat hitzarmen lortu eta sinatu ditugula Espainiako gobernuarekin, eta guri zegokiguna, hau da Euskal Erakundetatik egin behartzana, erakuntza aldetik egin da dagoela eta bukatuta dagoela, baina Espainiako oraindik ez duela hitza bete eta ez duela egin beharreko guztia egin. Beraz, hor ere, nire ustez, kolokan jartzen dana, ez da bakarrik azpiegitura bat. Da etorkizuneko garapenerako eta garapen ekonomikorako eta sozialerako aukerak baztertzen direla eta Euskadi ere baztertzen dela, eta bada momentua eta bada garaia hori konpontzeko eta karpeta hori behin betiko ixteko. Merezi dugulako konexioa ez bakarrik Euskal hiriburuen artean, baizik eta iparraldera joateko, Europako iparraldera joateko Hendaiatik konexioa, eta gero peninsulan ere konexioak eukitzeko Burgosetik konexioa. Eta hori oso importantea da Euskal herrirako orokorrean nire ustez. Hitz egin dugu nolabaiteren neurri edo proiektu edo gai konkretuen inguruan, azken bat zeuk planteatzekotan, zer azpimarratuko nahiko zenuke oraindik azpimarratu ez dugun honetatik guztietan? Nire ustez, segurtasuna ere bada gai importantea, bereziki Euskal hiriburuetan ematen delako momentu honetan. Euskadi herri segurua da, eta konparatzen dugunean beste hainbat lurraldeekin segurtasuna badaukagu, baina importantea da hori zaintzea. Galtzen danean, orduan konturatzen zara zer galdu duzun, eta importantea da kaletatik lasai joatea, importantea da, eta egia da, badaudela auzo batzuk hiriburuetan bereziki nun eta segurtasun arazoak agertzen ari diren, eta horretarako prebentzioa eta lapurtzen duenari edo delinkuentzian dabilenari, nik uste dut horri eman bartzaiola justiziaren pisu osoarekin merezi duena, ezta? Orduan, segurtasuna niretzat ere izango da etorkizunean gai importante bat gure herrian. Goazen orain bai, apirilaren 21 begira jartzera, zeure urte betetzeguna da gainera, 21 gauera begira joan gaitezen. Boto guztiak zenbatuta, EAJ ez bada legebiltzarkide gehien lortu dituen alderdia, zer? EAJak hauteskundeak irabaziko ditu, dudarik ez izan. Eta irabaziko ditu eserlekutan eta bozketan azterketa inez. Hori argi daukazu. Bai.
Eta bakarrik gobernatzeko nahikoa ez baldin bada? Gobernagarritasuna hitzein beharko dugu. Eta horre ikusi behar dugu norekin eta zertarako. Eta hori dira galderak. Norekin lortu akordioak eta zertarako diren. Dudarik ez dago, guk orain arte daukagun akordio bat dagoela, udal eta foru hauteskundetatik datorrena koalizio gobernuak daudelako Alderdi Sozialistarekin, eta nik esan dut publikoki, orain arteko koalizioak funtzionatu egin duela eta emaitza onak ekarri dituela herri honentzako. Baina importantea da, 21eko argazkia ikustea, eta hortik aurrera, zertarako eta zeintzuk diran amankomunean garatu beharko genituzken politika berri horiek zeintzuk diran, eta hortan topatzea akordio bat, ezta? Linea gorririk edo badaukazue? Marra gorririk? Vox. Vox guretzat da linea gorria. Baina hortik aurrera Eusko Alderdi Jeltzaleak beti hau, nik uste dut, herri honen defentsan beti bilatu dituela akordiak batzuekin eta besteekin, ez? Eta hori alderdiak lortu egin du, eta hori da balio positibo bat nire ustez. Gore Euskadi askatuta esanaz, amaitu izan dituzu aurre kanpainako ekitaldia, kanpainak ere horla bukatzen dituzu. Nolako irudikatzen duzu askatutako Euskadi bat? Hori ametsa da, ezta? Eta badakit ez dela erresa, eta Eusko Alderdi Jeltzalek horretarako jaio zen, eta 129 urte bete egin behar ditugu aurten. Hori da pazientzia historikoa eukitzea eta ibilbide bat jarraitzea eta ipar horratza garbi eukitzea. Urratxez urratz eta gizartearekin batera ikusten dut hori, eta gustatuko litzaidakena da hori ikustea. Baina momentu honetan euskal gizartean dauden beharrak eta aseak ziurrenik beste batzuk dira, baina hori lortzeko ere helburu gisa hoiei erantzun behar zaio. Eta bukatzeko, Imanol Pradales, galdera orokor batzuk egingo dizkizut, hautagai guztiei gaur hemen esertzen diren, hautagai guztiei egingo dizkizugun galderak, eta lehenengoa, zein da inoiz ahaztuko ez duzun eguna? Nere alaba jaio zen eguna, ezta? Hori netzat izan da egunerik eta haundiena. Zein hauteskundetan, eta nori, esan nahi baduzu, eman zenuen botoa lehen aldiz? EAJ-ari, eta 93an izango ziren udal hauteskundeak, izango ziren 18 urte bete nituelako, baina Espainiakoak edo orokorrak izango ziren. Uste bi egon ziela, baina EAJ-ari bietan. Aukeran, kontzertu bat ala kirol hitzordu bat? Segun, kontzertua zein dan, bestela kirol hitzordua, baina kirola itxeko aukerak asko izaten dira. Kontzertu na baldin bada, agian kontzertua. Zer ikasi duzu pandemiatik? Asko. Osasuna importantea dela, eta maite dituzun hoiek zaindu behar dituzula, ze bizitzak batzuetan kolpeak ematen dituela, eta horregaitik osasuna zaintzea oso importantea dela bizitzan, eta horretarako osakidetza on bat eukitzea, ezta. Eta bukatzeko, zer ez da faltako inoiz ere zure poltsikoan? Etxeko giltzak. Horain ere ukitu duzu bada espada. Imanol Pradales, eskerrik asko, gaurko honetan geurekin zertzar. Eskerrik asko eta hurrengo batera arte. Zuri, mila esker. Ikusentzulehoi, zuei ere, agur esango dizuegu, gogoratu bihar itzuliko garela, beste hautagai batekin, hementxe aurrean eserita. Eskerrik asko.